Itxondatea, iesinko diketa! Komunean nintzen beti bezala. Bai, komunean nintzen. Markoan sartu eta erakusketa lehioan jartzeko modukoak egongo dituko orain ere. Ire galtzontziak, ai, Picasso. Ire galtzontziak ezagut izan baritu. Beste erabateko izan guke, pintura abstraktu edo dena delako hori. Nik bakit falta denean komunean papera jartzen eta horren ezean egunkaria ere izaten dut. Ipurdia jarbitzeko edo zukertzak izkizun berriak irakurtzeko. Atzeak eta aurreak ilustratzen ditut beraz. Zuk esan nahi duzuna baina nik bakit gaur ez goazela kandantxura. Nora? Zu urtu horretan bazabiltza ere. Nora pasua kote ditut orain. Nik irakurrezaz monako hau eta ikusiko duzu nola joango garen etxora. Etxora? Etxoko zirezara, ama, etxoko zirezara. Aldin ezak hemen itxepetxakra nye jardun gabe. Gainera badakizu han oso ondo emate dutela jaten. Dutzen azat batean, zirezako arkume txuletarrak busaintze utxak. Gaixo, detenek eta? Oazu kaldera, mortadela tarteko aten bila. Egunkaria ikusi duzun berri txoro hau nik irakurri bitartean. Lehertu egingo zara egunen batean. Henry von Salchichen industria gizon alemaniarra Pirineetara joan da bere oporrak pasatzera. Inork ez ditu bere benetako asmoak ezagutzen. Baina jakina da, industrial superaberatsak egiten duen bidaia bakoitzak diru saia daramala beti bere atzetik. Diru saia besterik ez dut. Zer iruditu zaizu berria? Zertarako pasariak berri txoro? Zer, ire amari zen argaia, beratx bat topatu gaia? Nik ez, euk behar dut ikantre gaia, baina itxuro egin. Ez duk bere aurkituko. Kotxezatzai, esango duk. Ez aldizu bakarri. Begiratu bat emaziat eta prezioekin etortuko saltxo bat eta intzalingo dugula. Bortala horrekin zukaldera. Zabalido, kasutea! Pasa! Egun no, madan kortxezi? Egun, no? Etxe doktorea daukazu ala gaina? Ez dugu eskexa biderik. Eixo zaitez. Baita, nolako Andrea, alako etxea. Lotxarazi. Ondo zuen emakumea. Ea, ikus ditzagun kotxe horiek. Ez daukagu, aukera hundirik egia esan, baina... Ez dut paperik ikusi beharrik. Ezkerreko lehio ondoan, bolbo ikusi ditu. Ezkerreko lehio ondoan, ba egia. Bietan bat, gorrian, Baita, ba ura xibina. Ez, sentitzen dut. Zer uste duzu? Nire dirua kakaren urrengo dela, da? Sentitzen dut, salduta daude bi bolboak. Salduta? Ez daukazu begitxarra ez, bazenekin nork erosi dituen. Ostaxola. Bueno, esateko kapritxoa limado. Noski, Noski. atzo dendara etorri zitzaigun eta... Alfa Romeo, esan da, garajiko ate ondoan ezkerretara dukazuena? Bai, baina hau ere... Bon Salchichenek erosi duela? Bete asmatu duzu. Bueno. Eta konfidantzan, beste zerbait esango dizut, Gonzaltzenek erosi dit denda osoa ere. Aizu emakumea, aitzakia gutxi eguneri, Eta fundamentu gehiago. Alokatzeko gotxirik ez bani badukazu. Zer gehiago zu denda zabalik, Tira, ba, Gonzaltzenek erosi duenetik ez ditugu kotxerik alokatzen, saldu bakarrik egiten ditugu. Erosi barko dut orduan. Ondo da? Ez aizkidazu presioak. Madam, ba aldakizu amortiguadoreak eta balestak zer diren. Zer? Zer esan nahi duzu? Nere gorputze derren pixua? Ondatuko lituzkela zure kotxeak? Hori alda, esan nahi duzuna! Barka, madam, barka! Ea sardu gogu mestarik! Zer duzu, ama? Goxiriki! Begira, ba, hauxe gustatzen zait. Eta alokatu egin beharko dirazu. Baina, ama, dian bat. Hau? Bai, hori xemela. Eta handereko maitagarri horrek, atarirak erre beharko duzu, ordu bete baino lehen. Eskientzako parrilla gainan duela. Parrilla? Bai, da nire eserleku azpian, 60 kiloko kontra
Ongi da. Baina, iz dezagun tratua? Zirezarako bidean jargaitezen. Zirezara zoazte beraz? Bai, gaizki bultzen atzaizu? Ez, alderantziz. Nero nire inguruaritara joatekoa naiz, egun hauetako batean. Ea, etxetxo txikiren bat erosten dudan edo. Etxetxo txikiren bat erosteko den, Eharra laguna zuta saltxitxa edo dena delako hori. Ikusten da bai, guxautu ondoren, nun gastate dituzuen irabaziak. Bueno, zenba da Diane horren astebeteko alokairua? Salgai dagoela, eta ez alokagai, saldu egiten ditugula orain kotxeak. Zenbatean, biztan da, bigarren eskukoa dela? Bigarren eskukoa dela? Ez da ez bigarren eskuka, arrazoi duzu. Hirugarrenekoa da. Lehenengo zeuk erosi zenuen, gero saltxitxenen, eta hirugarren eskura nera nator. Beraz, 1.003 euro. 3.000 esan nahiko zenuke, baina ala ere urruti zaude. 1.003 euro eta kitxo! Ongi da, 1.003 euro eta kitxo! Holan gustatzen zaizkin neri, zentzu honeko emakumeak. Elkar, ikusiko dugu zirezen ez da? Eta ez astu gero, maleteroan elurretako kartea jartzea. Zirezan izugarrizko lur jasa botako duela, esan dirateta. Ongi da, ordu bete barru atarian izango duzu dianean. Laster arte. Ai, agur. 3.000 eurotan erosin nuen. Bosatxenek akabatzen ez duen. Arabakat izan da genuen, horren beste txorren, duerko denean bixentikoa. Azkenean zirezara zoa sortuan. Ez duzu entziten. Etxin? Azkasun gogorrorik, grazia zain bixentiko. Ziko dugu Ebaristo laguntza gabe. Ez dakit, baina... Gainera, hobe jende gutxoa eta pista guztiak guretat izango dira. Zerbenare guretak eratzen dira, zu eskiatzen ikusten zaituzten bezain laste. Adarroten, jendeak engudiaz behitzen du nire eskiatzeko era, grazia eta habilitatea. Arantza, gertatzen zaizun. Nahiago duzula etxean geratu. Eskerrik asko, ama. Baina sentitu, ni suabe. Ondo da. Zete zua, indikande garrez, Bixentiko, guazen trasteak eta maletak kotxea eramatzea. Aizte diago auto? Is it a crime, loving a dear like I do? Is it a crime that I'm guilty of loving you? Maybe I'm wrong, dreaming of you, dreaming of only nights through. Is it a crime that I'm guilty of dreaming of you? What can I do? What can I say after I've taken the blame? You'll go your way, but I'll always feel just the same. Maybe I'm right, maybe I'm wrong, loving you dear like I do. If it's a crime that Oraindik horrelakorik. Azte burua gainean eta pezkiza honetan. Ene! Gasolindegiko Agustin zerazu du.
madan kontxezi, baina zer zabiltza, mendi, alde hotzonetan. Ara, bizientiko ere. Era mentxe bizena, Donostiako epeltasun txepeletik. Pirinetako erruzuriaren freskura bila. Eta zo zertaitamen, arratalde herriak. Gasolindari entxira, aduti behar izan dugu kotxea. Gasolina zipitzen bade. Baina nola, eta oinez etorri altzate, kilometro bat bidean. Bai, gizona. Zoa, zintoria eskar eta ekarri ezaiezu depositua beteta. Sentitzen dut, baina korrienterik gabe gaude. Berdin dio, korrientea edo superra. Ez dira zulertu etxeko Andrea, argi korrienterik gabe gaudela. Beraz, ezin dizut eman, ez superri, ez korrienterik. Horra tarian dagoen zinkori zurea da, ez Agustin? Nirea da bai, nora baitera matea nahi alzenuke. Eskerrik asko baina ez. Nagoxi. Zure agotxea bete xamarrakiko dua depositua. Betea ez, baina... Tira, Agustin, soaz eta pasa ezazu erdia zure depositutik, nire depositurak. Bai, eta nola nahi duzut nik hori egitea? Agustin, izuzu, korren beste! Gomu asko tututxo bat hartu eta... Zurruta batekin, tira! Garagardo bat aterako dizut bitartean! Ondo ba! Kiederrea etorri gaitu bixentiko, gasolindegia iritsita. Taberna, zerbitzarien arrastoik ez. Ez zanan izonik. Ebarista! Justina! Madan kontxezi! Nolaz ez diguzu abisatu? Sorpresa bat, eman egin izan Ebarista, sorpresa hori bat. Gainera, abisatu dizuagun bakoitzak oporretara joan zarete? Gaixo Vicentiko! Zer modu zarete denak etxean? Gu oso ondo. Eta negozioa? Tira, ez doa gaizki. Badabil tipo bat telefonoz deika. Ibaristo, zurre ostatua saltu behar didazu. Eta? Ez ez erantzuten diot ni beti. Askotan ditu aldizu. Atzo azkenekoz. Bai, eta badakizu zer esan zidan bukaena? Zer? Hauxe, Ebaristo, saltzen ez badidazu, kaput. Bonsaltxitzen! Ez, madan, kaput esan zuen. Ez zuen esan bonsaltxitzen. Lasai, Ebarista. Eta zer moduz da, Justina? Disgustuena da hartu behar du, abixetu gabe etorri zaretelako. Ezagutzen duzu, zuek etortzerako, oskariua ondo beteta edukitzen, nintzen zaio. Lasai, aski da bihar pare bat bildotxo, hiru bat zerretu meritzea. Badakizu, oparitu zenidan autuntziak zer dioen? Tripa utza, posaren ordez, putza! Txerrikumeak hijo ditugu, baina bildotzik ez. Eskuratuta dauzkagu. Ez genuke inok jakiterik nahi. Nola sori? Irakurri alduzu inguru hauetako istripuen berri. Ikusten ama, zer esaten izun nik. Eta, zer ikusteko ditut? Istripuek? Zure bildotxekin? Istripua gertatzen den bakoitzean, norbaitek bildotzan lapurtzen dizkigula. Zer altzaude Baristo? Bildotzak lapurtzarela istripu horien helburua? Zer bestela? Ez dakit, baina itxura polita basunta. Divertitu egingo garela deritzot. Hortxe etorra Agustin. Justinari abisatzera noa. Bai. Bere ala itzuliko naiz. Bai. Mama, Zer? komunera noa? Komunera, zer nik altak askatzen nahi aldotara. Hemen dauzkazu giltzak, madam. Eskerrik asko Agustin. Zu bai gizona. Aste osoan ez dit aldegiko gasolina guztotik. Bai gizona, ez zera beti izaten omen du arrazoia. Bai, baina aspaldi hontan arrazoiak ez du bat ere bezerorik. Zer bat zor dizut Agustin.
10 litro... 10 litro! Zurean zeudenak bai. Nerean erdiak bota dizkiozu, bider 0,80. 0,80? Erdia eta gainera, erdi preskioan? Litro 80 zentimoa dagoa dizkide! Zaita zurduri jarria guzti. Hori, hemen dauzkazu 4 euro edo. Konforme? Hazen remedio. Oraingoan maizaldu beharko diodala gasolindegia Alemaniara ropuzorri. Zerra, zara hor marmarrean. Jainkoari eskerrak ematen erakutsi didazun pinotz oparo horrengatik. Agur, Agustin. Bai, Bueltako nire zuren hartuko du gasolina. Eta, Agustin! Bera, galderen du. Agustin! Zer behar du? Elkarrekin afalduko diagu! Ez, elurra azten dik eta etxeaniak. Bihar arte orduan, Agustin! Bai. Muia, ditxertiko. Oa, maleten bila. Noiz, izango dugu afaria. Gozo zamorratzen da nire zemea. Semean eman aitzakia. Betiko lepotik dara maso buruan, babam. Eta betiko zabelean gozea. Noiz, izango dugu afaria. Zuen trastea jasotzerako gertu izango da. Betiko gelartuko aldugu. Bai, lasai. Bale, Nik Justinari laguntzera noa. bai. Gero arte. Ama, zatoz laguntzera maletan dionekin. Motika malapartatua! Baina mazer zabiltza. Zango trabatu egin hau sarri horrek! Ni maletarekin trabatu zara baten. Hau zaude? Inork ikusita, launa zakauten ondo jasoten. Ama, zertarako behar ditugu soka, violeta eta granpo egentilaje hori guztia. Batek jakinak ezak zertara behartuko duen etorkizunak. Eskiak kotxe gainean uzeetu. Oso, pasa eskiak, kulerori, toki eskutu baten borde berdiziak eta... Eskutuan azerregalua. Errukarria irekin eskontzen den emakume hoxoa. Ez aldu gogoan, iaz, soinan jantzita ekarri nituenekin itzuli behar izan ninduela berez etxera. Ningun norbaitik deiei gustatzen zaizkion nire kuleroak. Baina, hasialtzan aurten ere zure esperimentuekin. Esperimentuekin, noiz konpondu behar duzu hor ate ondoko koskari. Minik hartu, madam? Nare galdetzen dizue, minik hartu duen. Neri ala maletari. Maleta, helara uzera noa. Neu gorrian antolatzen handitu zuariko festa. Txinada behar ditu elurra. Ez dugu aspaldi horrelako elurterik ezagutu. Lentxiago, ez zegoen auto hori hor. Polboa, lazangoa! Ez alda, dotoreria kotxeari inguru hauetarako. Volvoa, zen markatu azte da hori. Dirua, errazegi patrikaratzen duen jende, gustatzen zaio suediar marka. Ezagutzen alduzu horrelakorik para jauetan? Ez. Ez zen, orduan bertan etorri denik ezagutuko. Ez dut inoiz ikusi. Postu egingo nuke, non baiten ikusi dudalanik, autoa bailentzat. Eskerrak elurra gu etorri eta bera ziren. Kateri gabe etorri gara. Kateri gabe! Zuek etzaudeten burutik zano. Kalteri gabe! Kalteri gabe! Gure trastaka dutzera godaz. Baina prestatzen da afari ateratzera doa. Bai!
Kaixo, madam, ondo, gara. Gabon, Justina. Begiratu besterik ez dago. Primera nago. Zuk ere ez duzu parte ere itxura jarri. Asko, madam. Batuta. Ez da guk ematen dizugun lanagatik izango. Baizera. Ze ordutak jaikiko gara bihar goizean txerrikumeak hiltzeko? Zunean. Tira ba, guazen erretiratzera goiza hortxe bueltan dugu eta... Zaude, apur batean. Zergaitik ez dirazu. Bildotxen kontu guzti hori ondo esplikatzen. Nik, batxarano bukatu bidartean. Ez aizu ahaztu, Betiko lepotik garamazula burua, madam! Nola, astuko zaiba, ni beti nabil gaizkien kontra. Alprogen aurka eta mala partatu ematen ditu. Bueno, kontu horiek aspaldi ikasi alitut eta bano ahora. Ai, gabon? Bai, gabon. Eskiatzeko pistetan, ohi baino askozaz ere elur jauzi eta istripu gehiago ari da gertatzen. Base aditarra, eskiatzen laguntzera joaten direnean, arbaite, bildotzak lapurtzen dizkie, eta saiatu diren arren, ez dute inoratzen. Gaizkie profesionalen badabilemetu. Elur jauziak anzon, bildoz lapurretak alde honetan. Elur jauziak hemen, hango hartzairen bat, bildotzi gabe gelditzen da. Elur jauziak provokatuak direla alegia. Oso berandu dugu, madam. Hotzaren kontra ez da patxaran abezalakorik. Sentido, osasuna! Eta burua argi. Elurra negatuan patxaran. Me txoro, boskortu izan jo! Lagunduko aldidazu bere gelera eramaten. Ai, tira. Ez duzu beste aldetik. Tira, sentiko, Jose. Viva Euskal Herria. Ezin aldugu bakean lo egin. Barka, jauna, barka. Ondo da, Andrea, ondo da. Zer lotxa! Hemen ustegu beste inor zegoenik hemen. Baina, zergatik lotxatu baiz kontxezi. Zuezago horrein gaizki, baindik. Liuratuko unakai gazto derrik esan iruditzen bizitiko. Bai, ama, buelta aska bat ematera. Ai, nire jazteranik eta bera lanokor. Gero arte, ama. Iritar jende honek ez daukan eurrik. Aze, lurra bota duen. Egunon, Justina. No, Vicentiko. Baso bat uratzera noa sukaldera. Hago pixka batean lara jauzuku bat egingo diat, eta? Ez eskerrik asko baino ez. Bart nahiko zuku edan genuen. Iguan bezala.
Eskerrik asko, Justina, azenario bat ere hartu dizut. Ibiliari kontuz, ea hotzen bat hartzen duan. Egun, Justina? No, kontxosi. Nahi osartu da, zure zenar hori goizan txerrikumeak hiltzekotan geratu ginen eta ez dit otxegin. Zer esango dizut nik, egun sentia eskero falta da. Baina, zauden, galde iezaio zubelari, hortxe datorreta. Baina, no? Zerako, Sebaristo? Zer gertatu da? Goizan txerrikumeak hiltzekotan geratu ginen eta ez dira zu otxegin. Txerrikumeetako nago ni. Baina, zer eskutatzen dira, Sebaristo? Zure portaera ez da bat ere parte honekoa? Egizu mendik traba. Iso salean naizela, baina gozaldo horretik ez dut sekula edaten. Zer dago, Evaristo? Hola! Benetako odol garri-garria! Iepa! Hora, guta horrak! Banikien bai, kasu berri baten aurrean nengoela. Enon bere intuizioak engainatu. Eskerrak ez duen ez egindako bat ikusteak ere postu egingo zintuzkezu. Beti abentura inozoren baten bila. Gatu, Justina, baina odola ikustea. Xorabiako egiten hau. Ez dakit ba, zer esan? Hildako bat ikusteak. Enon uste, Justina, ez pentsa. Bueno, hildakoa txala edo txerrikumea bada bai. Bosten hau. Baina, gainerontzean neuk ere badaukan nere. Biozko eskorra. Tira, Justina. Joan zaitez merkromina dira. Ea, sendatzen dugun Evaristori bere zauritxoa. Ez da zauri ondio, baina kaskarreko kalanta izan da. Ez duzu emaztea keskaterik nahi, ez da? Ez dizut bere aurrean kaldera gehiagorik egingo. Hobe. Kuriosoa da gero. Tegiatuetatik zintzilik dagoen izotz kandela sistrin batek egin dezaken bikarria. Hala esan hori zuen ere zenarzenak. Kontuz izotz kandelekin! Zorionez, ez da sakona. Nire kuñata ere jozuen behin izotz kandela batek eta muñetaraino sartu zitzaiola pentsatu omen zuen. Justina, Zer? baina sartu da bixentiko. Horreintxe izan da zukalean baso bat urredaten eta azenario bat eskuan duela, aldekin. Apustu duek lurrezko panpina txororen bat egiten ari dela, plazaren ardian, azenario zurreta guzti. Hortxe, titikoa ditu dira. Ez dio inorik arterik egiten kontezi. Horretik jolazelako sasoion dago. Justina, Zer? hartu alduzu lotara. Ezagutzen ez dudan daizerorik. Bai, atzetorri zitean gizon dotorea logela baten esku. Eta nola ez didazu ezer esan? Evaristo, nolakoa sentipua? Ez da, nortasun agiria erakutsi zidan, baina ez dian arretaz begiratu. Benetako altzen nortasun agiria? Aizu, madam, ni ostalaria naiz eta ez saltxeroa. Beno, saltxero kontu hori ez nioen, batik noski, Dio, Justina, tipoak pibote mere bat aldauka. bai, bueno, ala uste dut behintzat. Eta Volvoa ez dago lehenko tokian. Baina, nola joango ote zen elurte honekin? Bueno, gela ustu duzuenez, kulaxe garbitzera no. Ai, Ondo da. Ikusten da bai, ondo dakizula emazta engainatzen. Ez duen nire emazteak iztutu nahi. Gizon guztia zarete berdinak. Baina Evaristo, zer gertatu da? Egia esan, ez dakit nondik hasi. Goiz esnatu naiz eta osarako bidea hartu dut gure txerritegira joateko. Volvoa plazan altzegoen. Baina zer ikusi dauka Volvoa kontu honekin? Agian gauza askorik ez, baina hobe izaten da pista guztiekin jokatzea.
Ba, ez zegoen Volvoa plazan. Goizi bilidan nonbait tipoak. Esan zure kontu Hotza handi egiten zuela eta txerrikumeak etxera ekarri nahi nituen hemen epelean hiltzeko. Txabulara heldu baino lehentxeago. Oinarrazto garbi-garbiak ikusi ditut elurretan eta harritu egin nahi. Duzan ere, hain goiz. Berri berriek ziren arrastoak. Eta jarraitu egin ditut arrantzaleen errefugioraino. Eta? Ara heldu nahi zenean, harrikoskor batek jonau buruaren erdien. Harrikoskorra, errefugio altetik altzatu horren? Ez. Begiratu dut errefugioan eta han etzegoen inon. Eskarron aldera zioazen arrastoak. Baina une hartan, izugarrizko elur jasa hasi dudan ordea, eta berehala ezabatu ditu arrasto guztiak. Guarte txarra. Horrela, etxera itzule behar izan dut hori da guztia. Eta, Volvo edo antzeko zerbait ikutxe. Joder! Ezin duzu ditxosozko Volvo hori burutik kendu izta. Hasieran bai, ikusi ditut auto baten marka. Baina gero, errefugioa baino lehentxeago gurdibide baten gora desagertu dira eta ez di jaramonik egin. Ondo da. Gelara no eskin bila. Atera zerbait euskatzeko bitartean. Zer egin behar dezu? Nahi alduzu neu laguntzea. Ez lasai. Terrenoa, esploraterrenoa. Estrategia erabaki horreko prolegomenoa gaitza zaio horrenik. Agertu zaitea mendikan pare bat ordura. Hobi izango du, bai. Bestela honek. Lagundu, Evaristo, lagundu! Lasai, Justina. Hemen naiz. Saltzero samarra da baina. Lagun hona dugu gure Justina hau. Ondo zaude. Ixen zaitez. Eskerrik asko, baina ondo nago. Eso eta mini. Ez dut ezer. Zertan ari zinen? Nire maletan miatzen? Bai zera! Ez? Aulkide igota armairu gaineko hautsak entzen hasi naiz. Baina mugitzean aulkiaz alde egin ditu oinazpietatik ordean. Eta han geratu nahi zintzilik armairu gainetik. Esaten duzunak, baluke, egi itxura. Trapoa armairuaren gainean edo ondoan. Egon beharrean nire hoe gainean egon bezalik. Barkatu da. Ai, Justina. Zer esan zinen iaz ere nire kulero puntilladuna lapurtu zituena ez da? Barkatu. Baina zaterako nahi dituzu. Nire kulera jantzita ailera arteko bazina, joango zinateke? Ez nituen janzteko. Zaude. Lehi handiko kortinariak ez dira, nire kulera puntilladuna ez eginak izango. Ez que hain dira politak zure kuleruak eta bakoitzean nire postipurrik abituko liraten denez ba. Kortinen kontua gundatu zitzaidan. Ai, noski. Mesedez, madam. Ez, Ebaristori ezer esan du. Nera jomonez bat gizonezko batekara kulera kontu egin. Pentsatzea ere. Eskerrik asko, madam. Ai, azelotxa.
Nundik atara zipurtu egin hori! Egin ezak, au! Ni ez nautxan horritxoa dizkidea! Bai, otzoak? Ebaris! Hemen naiz! Aspaldi etorri zara. Zorantzi bertan. Berogarririk ekarri alduzu? Bai, egun zerbait. Egizu hemendik proba. Urduri zaude. Zer gertatzen zaizu? Zain da zu, Ebaristo? Noiztik dabiltza inguru hauetan otzoak. Ni dakidala aspaldi hontan ez da inguru hauetan otzorik. Mutikoetan ikusi nuen azkena. Baina otzoa ikusi alduzu. Halako zerbait. Asko narren bat izango zen. Aizu, tuntuna izango naiz, baina askonarrek ez dute au egiten. Ea, ba, ikus dezagun. Otzo kankailu horren ipurdi zikinak nola hartzen dituen tramankuloren perdikoiak. Zaude, apur batean. Zer, korajerik ez, ez nahi barritzen. Behin otzoa ikusi duenak, bakarrik joango naiz. Ze koraje eta zerraio. Ara, hor bomboa! Iapara! Banekien bai, oraingoan ere ez dindore intuizioak engainatu. Zumatu engaitu. Badoa, ezagutzen alduzu emakume dotore hori. Autoa saldu zinanara. Baina, zer egiten ote du emakumearekin inguru hauetan? Gatiste kuestion. Baina lastima, tipa hori ez da errena. Da konturatu behar duen lehenago. Ai, izan ere kotxea saltzen da txantxetarako goze eta kabo nire intuizioa. Zerta zari zara, madam? Tuntuna ni. Ez dela errena eta zer. Ez dakit, baina ezagutzen alduzu Ebaristo inguru hauetan neardentan itxurako gizon manala pitekantropus itxurako bat. Ba, ez. Ez. Eta gasolindegiko Agustin ez alda baseko errena. Bai. Eta? Gainera zinka bat ere badauka. Eta erraz etorretik doneraino. Hori ez da inoiz inguru hauetara etortzen. Señoritu egia da horretarako. Bai. Oso xurra da gainera. Horre, gasolina litro bat ez gastatzeagatik. Ara. Zer egiten duzu tarde? Atzo abenturetxo bat izan nuen benarekin. Bala. Zergatik galdetu didazu erren kontu hori? Lentxeago, akertu eta eskutatu zaidan otzo ez den otzoa. Biankako errena derako! Joño! Itxezazu hotxo hori horrelakotan ere Bixentikoren antza hartzen duzu eta. Bala, zer ikuskizun dute Agustin Velasco eta Bolbodun emakume dotore horrek bildotz lapurretekin? Neuk banekin, enuke horren beste lan hartuko. Pista moduko bat aurkitu dut banik. Bai? Muño horretan beran entorrela, oinarrazto garbi-garbiek ikusi ditut elurretan. Zadi da markako oinetakoenak, edo eta bestela, extraterrestren batzuk etorri dira zinezera izen hori duen planetaren batetik. Osondo, izara besto, harritutan hauka zure buruak. Ez da nire Bixentikoren aita bazinare. Madan, niri adarra jo nahien ari altzara. Ni zuri adarra jotzen. Modon kontxusti beti izango bazaizu. Fiel, leial eta hitzeko. Jornada gutxiego, madan.
Zu bazenekien nik esan aurretik sadira kontu hori zer den, ezta? Jakingo ez dut, Evaristo, ez da beste planetako inorremen. Oinetako marka bat, da? Marka berriren bat. Ez, Adidas! Adidas! Ez da dizu zer esaten izen horrek? Adidas? Noski baiet. Eta? Oinetako elurretan idatzia alderantziz irakurri behar dela! Beldurgarriak egiten zituenentzat eta goazkion atzatik! Kontxezik, seguru altzeude ikusi duzun hori benetan otzoa zela. Nik arrasto bat baino gehiago ikusi ditu inguru hauetan, baina otzoarenik bakar bat ere ez. Bi hankako errena dela, Aristo, bi hankako errena! Guazen, guazen! Bistan, aldoko zo? Baiet uste du? Pago handiaren azpian, nik ikusten dudan ikusten dute duzu. Auto bat ematen du erdi iskutuen. Zinta jote. Baliteke bai. Banua begirada bat ematera. Non esango zenuke dagoela auto horren jabea, Barruan egoteko otzegi dago eta eluzaderen bat izan ezik zabarrik dago! Barruan bada zerbait interesgarririk! Zer da eskuan da kartzun hori, Evaristo? Zaude! Ezagutzen hau duzu hau, kontxesi? Evaristo! Horren da paso interna. Bai, noski. Piztu eta, zuzendu ezazua. Atzealde iunaretara. Ara! Ezagutzen hau duzu hori. Aiba, Rusia! Gure Agustin simpatiko dugu horren! Pasa, nera! Madam! Gola, guta! Ez da bekatu, baina ez gehiago neri etxe kontra daitu bastana! Kontuz, kontxesi! Tira, botakaka! Zer nahi duzu nik ezatea, zuk ez dakizunik, madam? Tipo bat. Hau aginez, ni beldurtu nahi izan nagoela. Hori da dakidan makarra. Tipo hau sarta bera. Baina orain, hemen dago kakadari! Kontxesi! Poliki! Da? Hitz egin dezagun lasai. Bai, etxeko Andre. Naizela baitxako Andre! Barkatu, madam, barkatu berriro ere. Bos galdera egingo dizkizut banan. Eta tiento, zer erantzuten duzun? Bai, madam. Hasiko algara galderekin. Bueno. Lehen da biziko galdera. Zu altzara. Otzo mozorratuta. Ni beldurtzeko prestibilian sujeto naskantea. Bai, andereño. Bigarren galdera. 51 zenbatiko Adidas zapatiak erabiltzen aldituzu? Bai, madam. Ikusten. Adidas. Hirugarren galdera. Fortuna zigarroak erretzen aldituzu? Bai, andereño. Nola ditu nozu? Laugarrenari erantzuteko prest? Bai, madam. Zer gaitu?
izan duzu. Inezalako emakume bakezale bat. Balore bat zarenako, eta horretik gasolina guztu ez zaizulako, hauti joan. Ea, bosgarren galderari ere. Erantzuten dira zon. Bai, madam. Zu altzara. Baserrita hauei. Bildots! Goriena! Lapurtan ibilien! Bastardas! Lema lapurtatu! Kontxesi! Ekula, bildots bat kalbat ere oztu. Zuri, eskarmente bat ematea. Besterik ere nuen nahi. Ezetonen esan duzu gazura! Egia zaten ari naiz madam. Nik ez dezkekula, bildotzik oztu. Sinisten dizut? Agustin, Zer? zein da zure abizena? Belazko naiz, baina hori, zeigarren galdera zen. Ondain ez azu bamentik berdea da! Epa, zaude momentu batean. Neuk ere badaukat galderaren bat egituko alproja honi eta... Nik ez zeukeat, madam horren ukabilarik, baina... Eskapeta honek ere basegik bere servizioa betetzen. Esto utzi ezazu bakian. Jobelta izan, goizan harriko eskorra bota izuna eta... Nola dakizu zer galdetu behar nion? Intuizioa ditu zaion ere logikari. Eta nola dakizu ez dela bera izan harrikajon hauena? Logika ditu zaion, nire intuizioari. Eta zu, izango zu inguru betetik bera dan legitea. Eta ez gehiago, berri zitulia. Nola dakizu ez dela bera izan harrikajon hauena? Zinta beste kotxerik ez alda bibamen. Volvoa. Aha. Ikusia duzu, Agustin Berazkok zein hanketatik egiten duen arren. Ba ez? Betidanik ezagutu dut erren, baina ez dakiz zein hanketatik. Ezkerretik. Eta ikusia duzu gaur goizan harriko eskorra bota izunak zein hanketatik egiten duen arren. Ba ez? Ba, bordan sartzean, ezkerreko hankazuen arren. Eta irtetzeran berriz, eskubikoa ulertzen alduzu biztaia? Ez? Ez da nik ere ez. Baina horren goazen zirezara goxek amorratzen hauena. Ai! Tira. Zerriten dezu horretik hor mukiusten! Urrari mundu eginda eta ez dago auto hau hemendik aterako duen amaren zemerik. Eta katerik ez zuen, ekarriko ez da? Biri, berda, kristo da, paraje hauetan kateri gabe! Madam, ez zara bazeu egokien katen faltaz mintzatzeko. Bixilu eta lagun direzai egun mukizuen, bere autoa, eramaten. Tira, guazen.
dira azkenean. Hemen gaituzu, Justina. Baskaria prest. Baskaria, irabazia, duzuela? Non ibili zarete orain arte? Mundu guztia zuratzetik gabil, Ebaristo. Zer gertatu da ba? Elu jauzi izugarria izan dela ezkarren aldean, baina ez altzarete bai, inguru haietan ibili. Ez ba, ez gara araño iritsi. Eta lintza inguruko borda batetik berriz, bildotxek lapurtu dituzten. Nola dakizu? Intuizio eta logika, ditu zaila horregi, Justina Maitea. Anima daitezen lintzaraino, madam. Ez da pentsatu ere. Honezkero esalatu dituzte lapurretaren arrastoak. Gainera, bastal dezagun. Tripa bet eta hobeto pentsatzen da eta. Nik ere joatea izango dut honena. Bai, ez dut uste gasolindegira bidean arazorik izango duzurik. Ez dakiten nola eskertu eman didazuen laguntza zigorra besterik merezi ez nuenean. Hanko isilik nere ukariaren indarra bezain handidakat bihotza eta. Ondo da ba, Manuel. Zaude apur batean. Beldurtzeagatik bakarrik hartu duzu horren bestelan. Ala dirudi bai. Tira, gizona, ez aia zuegia. Ezin dut. Agustin, Zer, asmatuko banu, esan batzen irake. ez aizu asko kostako. Norbaitek gasolindegia erosi nahi dizu oso merkea eta... Ez dizuet inolaz ere salduko. Ez eta egunero argindarra kentzen badidazue, edo kozez hiltzea behartzen baduzu ere. Zer? Ez dizuet? Aizu. Nik ez dut zerikusirik kontu honetan. Nola ez dakizu gezurretan badan. Zer? Ondo gogoan hartu nuen atzo gasolindegira itzultzean zain neukan gizon arroputzak esan zidana. Zer, esan zizun ba? Nire lagun horrek egin diana ez dut ezer, hemendik aurrea egingo dizkia guren ondoan. Hori esan atzizun! Hori xebera. Kakarra ustelan! Miserable ziginak! Malan kontxesi horrelakorik! Ez dakit zeinen aurrean doden, ez horixen! Ez da jende ona ez. Agustin, Zer, egingo aldirazu favore bat. nire esku baldego, Tiporiek gasolina bila datozkizunean, bota iezaiezu gasolinarekin batera kilo bat azukre! Ala kosatuko dira, miserable! Hasta potro! Kankanarru! nire kontu! Madam, esan zatoz maira. Justina lapikoi begiratu bat ematera noa. Maien txarongo dizu. Bai. Justina, zer? Aio, sartu da bixentiko! Ez dut bi ordu hauetan ikusi, baina azalduko da, zaude, lasai. Lasai? Nola ernez ba, lasai dago, bixentiko eta komunera baina urrutiago joateko gozeta. Onda dizula? Danke. Alemaniarra ez da? Askotarako, Fräulein. Zein da mesede zurre grazia. Madame Conchese. Eta orain, utziko aldidazu, zuen horretezaren asmatzen. Ea ba, Bon saltxitxenekin zer ikusi duen kaballeroren bat adian? nola dakizu hori, eserri zaitez. Esan dezagun, txori txiki batek eman didala zuo guztion berri. Txorri jakintzua, ala gainera. Eta zure nagusia bon saltxitxen bada. Ez
Zera basu kasualidades, un mortadelen izango. Rineko arno txurria. Beti tarramago gurrekin. Ea, gustatzen zaizun. Zu etzabiltza hemen kasualidades. Eta etzara ni bezalako emakumeekin denbora galtzeko prest dagoen horietakoa. Favorrez, Fräulein. Zu bezalako emazte derrek beti gilurratu naute. Tira, bota esan behar duzuna. Ez daukat ligatzen hasteko betarik eta. Karakterreko emazteak gustatzen zaizkin niri eta azkenetan. Karakterreko azarra. Batzuetan. Honekoa eta beste batzuetan txarrekoa. Dena bezala. Tira, zer eskatu nahi duzu nire karakterrari demontre. Nahi alduzu gurre negozioetan parte hartu. Eskarra bat ere ordaintzaile txarra. Ikusten nola ez nauzu nire gorputze derraz liuratuta gombidatu. Ostatu. Atsegin zaigu. Bai, entzun dut zerbait. Eparisto ekoskorrori konbentzitu behar duzu. Ostatu hau sal diezagun. Eta nahi ez balu? Ez garra, inoiz interkarria zale, baina gauzako kertzen azte bat irra. Edo zertara, prestatuko zinatekete, ez da? Asumatu duzu. Ai, orantxe hasi naiz korapillo bihurria astatzen. Ba, lakizu, oso tipo simpatikoa zarela bon mortadelen utziko dira. Horrela ditzen, ez da? Utziko ez dizut ba. Nire benetako izena bon odolkien da, baina zugak nuatu didazuna hain da polita. Eta, ba, lakizu, oso dotorea zarela. Zupai dotorrea. Eta delikadeza handikoa. Saiatzen gara. Eta seko tontola da! Madam! Tira baki, bota kaka! Zein negoziotan ezen duketen nik parte hartzea. Ebaristo engainatzea esa parte. Lur jauziak provokatzen. Nire ipurdika batek angoko pista guztia botako duke. Bildotzak lapurtzen. Lapurtu eta jana egingo dizkizueke. Edo, Ebaristoren burua. Harriko eskor bat ez zulatzen. Jakin ezazue, naizela horren koldarra. Fräulein. Zer poroi lan eta zer arranopola horri. Ez dakiz zer nahi duzuen, eta zer talago. Baina, asmatuko dut. Zaudetela zain. Zaude, atxo zaharra. Hombre, joan alzaizu edukazio guztia pikutara. Gurre eskuetan dago zurre semea. Zer! Egia zua zarbain gara zemeari eta binguruko baraben guztiak izango dute zer jara. Nola? 5 segundu behar izango dituztela zure eta bon saltzitzenen birika eta arrai guztiak jateko. Bai, noñostiarren partai izango duzu eroski. Eta pustu egingo nuke. Beran daukara badituten ere semea. Tierra! Bai, Evaristo! Irekizazu tiporen gara gorrea! Bueno, Edo zeneri uste diozu ostatu bezartzen. Egiozu, zarbain ere semeari eta zahagirantza ezagutuko dute zure eta bonzantzitzenen bizkarrek. zabali daukazu atea. Aurrera doki! Baina ze zoraren klase dago. Ze gertatzen da Bixentikorekin? Nire kaskezurrak ez du ezer ulertzen. Bixentiko gizdara joa. Nire borda zaharra! Bilotxe eta ardi guztiak ostu didaten eskero. Zer egin du? Zaudu? Zer nahi huen bertan gordetzea? Matxarin gorriak, mando euliak, Hiru asko eman aldeik. ez zidatek asko eman baina. Hurra! Zer egin? Ekarri beste botella bat ardo.
Zer egin dezakegu, madan? Zer bururatzen zaizu? Horren, gerra! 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 Non da gerra? Oxiriki, nahiko gerra batik euro moskorrarekin da. Zer egin dezakegu, denbora altarri galtzen ari gara. Galdera bakar bat egingo dizute baristo. Nona raio eduki dezakete nire Bixentiko, hainbeste zulo, hainbeste leku. Madan eta hartzaiaren bordan baleukate. Frejondesuna bariz! Gerara noa eskien bila. Horein bintzat, badakigu nondik hasi eta. Guazen, ea suertea daukagu. Bai. ¡Hostia, dale un mala patatuan! ¡Vamos, Galia! Luna de agua pasaban y me acuerdo que Erraza, utxiria moskartuta, Damutuko zain baian azangoa! Zer nahi duzu orain egitea, Kondizi? Ikusi alduzu, zirezako plazara ekarri duten garabia tresneri guztiak. Norenak eta zertarako direla uste duzu? Galde dios, ñoñostiarrari, nik odolki ekartzen izudan bitartean. Tira, hasi kaka botatzen, txolinguru zorritzu zapelo jalea. Ez durala hitz egin nahi, Hasiko ez, bai, mila dantzatzen. Madan kontxozik bere ukabine erakusten dinean. Luna de agua pasaban Ezen hau aitazekak ikusten. Xiri, bestera handerra naia topatuko diak gaur bertan. Eta hortik mugitzen bai, danborra joten hasiko nokide buruan. Ebarizo, ekarri ezazu bere geran utzi dugun soka. Bai, hobe bada espadaen ondo lotzen badugu. Beno, ire txanda dinago orain. Zer nahi du, bon saltxitzenek? Ez dakit. Zer agindu eman dizkizu bon saltxitzenek? Ez dakit. Zertarako ekarri ditu? Obra tresneieria guztiak zirezako plazera. Ez dakit, ez aldakin papa, ez da esarrezaten. Esplikatuko dinat banik orain. Inguruetan ikaragarrizko elur pista egin naiz. Eta horretarako, ostatu, borda, errefugio eta auskalo zar guztia bere ganatzen badu. Leicester, dena bere izango dela eta sekulako negozioa egingo duela. Orain ulertzen alduri nuxendea. Azkenengo galdera egingo dinat orain. Eta hobe izango dut ondo erantzutea. Zer agindu eman dizkizu bon saltxitzen ikustasin horrek? Bono dolkien da, aginduak ematen dizkidana. Zinezten aldi oso. Egiazko Andre ematen duen bintzat. Eraman ezazu beko sotora. Bai, hobe izango da. Tira, bazen. Telefono gehiago bat egin behar duzu. Eta tiento gero zure bizita estimatzen baduzu.
Norri deitu behar diot. Bon saltxitxeri, eta ez esan berez zenbakia ez dakian. Tipo, ez da bat ere tontoa, Ez, badakizu. Ñoñostiarrak eman zizula harriko eskorrekin buruan. Baita zera ere. Ura errena zen eta hori ez. Zu, Agustinen jusko egin zetezan asmatu zuen, are eta amarro hori. Ai, Alai? pixu diferentetako eskia jantzi zituen hankabanatan. Erren arrasto guzteko. Eta nola dakizu hori? Ba, bordoan sartzean eskerreko hankasuelako renta ertetzerako berriz eskubikoa. Baliteke bai? Ñoñostiar madarikatua. Esaiozu bon saltxitxeneri. Eba historien tabernara etortzeko pixkon. Honek, Madame Kontxesirekin hitz egin ostean, arazoa konponbidean utzi duela. Esaiozu gasolindegiko arazoa ere konponbidean utzi duela Madame Kontxesi. Eta eskaintza gehiago jaso ditugula. Eta tratua berehala itxi nahi dugula. Eta hobe izango du gauzak ondo egitea, hire burua elurzuloan ematen, izoztuta hiltzen ikusi nahi ez badu! Ondo da! Ondo da. Hartu! Ondo dolkien naiz. Ebarriztorren ostatutik deitzen dizut. Oso ondo. Bai. Kontxesirekin hitz egin dut. Oso ondo doaz gauzak. Laster etortzeko moduan, asko postuko dira hemen. Gaintxe arte. Ebaristo, eraman ezazu Bixentiko bere gelara. Bai, hori izango da. Kira, guazen hori Bixentiko. Hobe kontua gaur izatera. Ea zuri gauzare bat okurritzen daizun. Ebaristo? Zer? Trabukoa garajean aldokozu. Bai, ondo da. Hemen gauza okertzen azten badira, bota idea pare bat dira. Bale, nire kontu. Ai, Zaidaukazu Madame Kontxesi eta laizter gaituzu hemen Agustin Velasco eta neu ere. espera, que orduan. Bai, zu ezagutzeko gogoa, bon saltxitxen! Kentu, besterak izara bakatuko du. Alperrik ari zara, ostatu guztia inguratuta daukagu. Zurretan arri zara. Gezurretan, ez dituzu bat hiloak entzun. Gainera, ez du sekula gezur bakarra bat ere esan. Bueno, bai, zenari erregimen egiten hasiko nintzela gitu nire. Berdin zait. Saltxitxen, egin dezagun tratu bat. Zein tratu. Ezka esazu hartzain gizajo hau. Eta gu biok, borrokarli bat izango dugu. Hau sartzen bazara noski. Ausartuko ez naiz bat, eta Irabazten baduzu. Betiko aldagingo du paraje hauetatik, eta nahi dituzun eskiatzeko pista guztiak egin ahal izango dituzu. Nik irabazten badut ordea. Zu izango zara hemendik ospastren aldagingo duna. Zure odokie gausti. Oa! Libre aiz! Ez urrutinekoa, nordeko zego izto kontu berritzen da. Epa. Zoaz Bixentikoren albora. Hori da eta baizu, hasi zen ikasten. Froilan. Horrein, zubete bat duzu zeurrein. Babelizona, gustora, gainera.
zeintzuk zirren ingurratzen gintuztenak. Guardia Zibilak, Interpolekoak, Ziakoak. Ostatuko nagusi, Evaristo, eta bere eizeko eskopeta. Horrain ikusiko duzu! Laster joko du lura, alura portza ganen! Usatzitxet, egin dezagun tratu bat! Ez naiz berriro tramparretan errogiko. Baina egin dezagun tratu bat! Tratu bakar bat izatekotan! Hartu zurretik apasaitu, ikosamazten eta! Ebarista! Santos Askar! Mendenatu egin duzu! Hartu zokarita, ondo lotu dezagun hau! Bai, eutzi. Bai? Irrabazi duzu, eta beteko dut neurreitza. Aldegingo dute mendik nire traste guztiekin eta ez nahi sekula berze honera itzuliko. Baina, kana zazue! Ondo da. Baina hemen nabizi, zure hitza praktikan beteko duzula agindu behar diguzu. Deitu zure morroiei. Eta aldeen esatera ziezako plazatik berehala. Ingener burua, hartu ekarri duzuen tresneria guztia eta aldegin ezazu Iruñako obrara. Ustekabeko arazoengatik hemengoa bertan behera utzi behar izan dugu. Agur. Ebaristo, azka itazu beste bideriek, eta aldegin esatera. Esan digute okarren bat egingo. Ez dut uste okerrerako gogo handirik izango dutenik. Bestela badakite, espetxera joango direla. Justina! Santos! Bilariko ama Virginia Santos! Baina zer da? Bildotxi lapurreten amaiera, Justina! Bildotxi lapurreten amaiera! Ez da notizi txarra! Baina, zertarako deitu nauzu? Hau ospatu behar dago, eta presta ezazu 6 lagunentzat apare goxo bat. 6 lagun? Bai, ametsi izango dugu Lester, Agustin eta Bixioentiko da hartzen egin pasako zain Moskorra ardurako. Hala ere 5 kontatzen dituzu eta Evaristorekin. Gaur, Justina, gurekin esako zaitugu maia. Eskerrik asko, madam. Etorri da zinka zaharra. Da, azken bau dituz. Bai, laster aldagin dute mantzuagatik. Bolboak endu die Agustinek zor dioten gasolinaren tru. Portatu zara!